Kaixo, Jakintza ikastelako ikasleria eta egia parte hartzen Saski Solidario proiektu. Proiektu hau aztertzen ordiziako krisien nola dijoan eta buko aztertzeko Caritasera jo dugu. Hor, Jose Manuel Otegikin elkarrizketa bat edo zehau dugu eta hainbat galdera inoizkegu. Nahiko galdera, nahiko genuen abertze bete behar dituzuen Caritaseko, eta gero baita partikularki zuk ze bete behar dituzuen. Caritasen bete behar berezinak eta printzipalenak ditugu janaria, arropa, hileko errenta batzuntzako, argia, eta gero batez ere harrera. Harrera da garrantzitsue gozo hartzea, ikusi dezan prest daudela laguntzeko. Eta Caritas eliza aldetik izan da, konpromiso bat eskatzen du serioa persona bezala, han zure aurrea dagoen ura, zu bezala hartzea. Gertatzen nahi da momentu honetan, jendea larri xamar bizira, janarie gutxitzen hasi zaio, dirue asko murriztu da, eta gure gana dator, igual askotan azkeneko puntu bat bezala izan bezala, ez da? Nondik eile pasatzeko aukera eman, nola atera, ze ate jo ardien udaletxea, asistentana, lanbidea, hori dana. Eta nire lana konkretuki da harrera egitea. Arpegi polite jartzea horren etortzen danatzeko eta hori da niretzako zailena. Zergatik, nahi dirurik gaurko honen etzei falta. Eta oso zail egiten zait bestean lekoa jartzea. Besteari ulertzea pixka bat oso bizki bizi dela. Ez daukela etxeik, zubia ezpin bizi dela badago, ez daukela jatekorik, ez daukela jana eman da ere iteko ontzirik, zuek orain izate Saski Solidario bat prestatzen, eta horrek beteko ditu, gauza asko. Importantena da, egunekoa, ikustea jende hori pixka bat behitzat, egun bateatik bestea hango duela. Eta ez duela egunero jaten, Egunero ez du jende dana jaten, Badaude jendea gaur bai, biharrez, urrengo bi aldiz, tola bizi dana. Eta zure uste zergatik gertatzen da hori, krisiengatik da, edo... Betitik izan da, Caritasek betitik izan du. Gaurko egunean bai, gaurko egunean gurean datorrena jende asko, batzuk lana galdu du, eta lana galduta etxen zerbera galdu egin du. Beste batzuk izan du betitik Caritasea joteko ze hori, egoera hori, baina beti aspalditik datorremen jendea diru gutxi irabazten dala, etxen gaixotasun bat indala, ate indala, amak etzun gare baten lanik egiten, gorko gunean egiten duen, baina gu hasi ginen garaien emandik emazteak etzogen ez ere egitek hori, eta jendea gaizki, hori lehenago. Gorko gunean batak izue desautiu da, Bai. Eta holako jendea momentu datutan ez dauke, ez dirurik ezertako, eta jana eta bizi, eta gu eskerrak eman behar dizku ordizko jendeari, arropa daukegu nahi dugun guztia. Nahi dugun guztia. Oain zure amak armario guztu ditu, eta gure ekarri dizkigu, jende hori emateko arropa pila bat dago. Janaria ez da beste, guain zuenakin. Eta beste toki batzutatekin, bete ingo dugu. Beste hilabete pare bat. Baina eskerrak eman, toki guztitan gu. Guretzako garrantzitsua da zuek momentu honetan zeiten nahi izaten. Eta niri, ez zaitu inporta zueni, segundo oso ondo izate. Baina holako kezkanik, lau neska nire ingurun edukitzea, holako kezka batzuen gure garrantzitsua da, benetan, Niretzako eta Caritasentzako batez ere. Asko nabaritu duzue krisiek. Guain dela urte batzutatik honea gerozta jendea gehiago juten dala. Zueni datu kostatzen zaizkizue.
Bera, nik lan egiten du Caritasek, da bai nagusi lan beste toki duna. Urtean 3 alditan Europan, expedientes europeos esaten da. Europan mailan jana sobratu dana, Europa mailan. Zati bat ekartzen da, Madrida ekartzen da, eta Europatik Oiartzuna. Oiartzuntza Euskal Herri guztia zabaltzen da. Ordizin hasi ginen gu 8 familiekin. Datu da, Orain die 70 famili. Baina hori, udaletxeek egiten du zerrenda bat, udaletxeek ez dugu ezertako parte hartzen, Udaletxeek egiten du zerrenda bat, eta zerrenda hori guk maneatzen dugu. Baina Caritasen aurten ja 114 desberdin pasauta daude. Batzu bakarra dira, beste batzu familia dute. Krisia nabaritzen, eta okerrena gaina nik ez dakit dana pasadan. Okerrena igual gandik iristiko dago. Benetan, gogortzen ari zaigu. Guk askotan uste dugu, pertsona horiek izan dinena kanpotarrak etorkinak eta sozialki baztertuta daudenak edo baino... Orain arte asko izan da horakoa, egia da. Baina, beira bain gertatzen ari da kafean. Kafean ere bat dago, badakizu entzutezuen, badakizu ere bat. 350 lagun, bain kanpora. Urten hasiretik kanpora ez, ustenten bai kaina bitartekoa dago. Ni buskata. Hori kobratuko duen, baina enpresak hola hasi die, ere batzuk egiten, gero lanik gabe gelditzen da, eta azkenen bukatu egiten da. Egia da, gogo dagoela 2 urteko. Segun zeba lan egin dezu 2 urteko desempleoa. Asko jota. Baina hori ere pasako egiten da. Eta hori pasako eta lanipe gelditu bali mazea, asunto txarra. Asunto txarra, ez dago. Orduan, gerozta jende gehiago juten da sozialki ondo zeon, nivelon baten zeona edo ze beti pentsatzen dugu, juten diela kanpotarrako gukaino ondo ikusten ez ditugun horiek. Baina guain krisisekin... Oina, dan eretako jendea, pensionistu, eozin, gaurko egun eozin. Hemen lehenau gitanoa zan asko, errumanoa zan asko, baina guain ja hasi zaigu bertako jendea murriztu zaio sarrera eta murriztu zaio sarrera renta pagatzeko gaizki dabi, laguntza eske eta udaletxetan ez dut esan, udaletxetako laguntza. Baina krisia nabari. Naiz ez guk nabaritu. Oaitala 5 urte bizi izan ginen bezala, baizerre bizi izatzea kostako da. Kosta egingo da. Lanak ere ikusten dugu nola egiten dian, kanpora egiteko hartzen ditugu. Zaila, benetan zaila. Zaila, baina... Niretzako gaur garrantzitsu izan da, zure dira, ez da? Deiak ikustea, zuek eskatzen hasi zeaten. Hori egin behar dugu, Caritasek hori egin behar du elkartearen, pixka bat kezkara hasi. Esan, hemen hau gertatzen ari da eta hemen jendea badago ez dagoen ondo pasatzen eta berz pasatzen den hori. Zer jende asko kordizinez daki ez da hori daula eta zertako da mintzet informatzea. Jende asko eta ekina dago, eta zuek ez dakizue, badagoela asistentzia sozial udaletxean. Eskerrak behar egia. Eskerrak behar egia. Zerti beste lau, guk, ordizin gira 9.000 lau. 9.008 nola. Eliza guten geanak 9.000. 9.000 tarte horiek botatzen dugunak elizan, diru hori guk ibiltzen dugu gure eskutan. Dirue azpiti izartzen zaigu. Hau da, kanpotar batek izkutun, Caritasei eta diru egongo sartzen dira. Udaletxek ere baten dugu. Hori da gure guk ibiltzen dugun dirua. Eta ez badakigu ezin dugula konpuntu, guk ez dago soluzioik. Osea, gure egitekoa da
jana eman, eta justizia pixka bat lortzen dugu, baina ezin dugu. Ezin dugu ez daukagu, baina baliabideik ez daukagu. Eskerrak ez dauzkagu baita ere, zaitu ez delako gure 6 milioi geldi bali madaldu Espainia maila, pentsasa zuen. Zure ustez zain da krisi eragin duna? Jende asko, jende gutxik asko ukitzea eta beste jendeko... Erdiko jendea, klase mediagoa esaten dena, kentzen ari da. Gu bezalako jendea, pixkana. Ni joilo nintzen garaien, 1000 eurista, adek ez zela 1000 eurista, 1000 euro irian irabazten dura. Jo, esaten genean, miseriko da. Horrekin ezileik ibizi. Ni joilo nintzen gantara 8 urte. Eta guain ematen du dela, bueno, 1000 eurista izue. Horak, izugarrizko dira irabazten dut, ez da posible. Gaurko honen 1000 euro irabazten dut bat, kutsa joten bali bada, diru eske, etxe bat erosi duna. Zaila da. Ez da egoera bat ere, eta holako mordoa dago dizin, Egie da, oso egura sobre taula, bi gorran dituela eta ez 1000 euroko. Hori nabara egiten da. Eta asko ez da konturatzen, beste batzuk pasatzen dutenagu, ondo gara eta... Zuiri normaleri biltzeitu zu bezala, zu bizizan bezala bizi izatea. Zu besterik ez dezu ikusi. Ez eulako bizi beste ez. Nik 78 urte egian egoa. Ni hemen pixka bat kultura honitzen garaien, Extremaduratik, Uidanatetik, Espaini beralde hortatik, honea jendea torrietan nik ezagutu nituen hemen goen bezala. Haioz esan derecho a cocina. Etxe batean bi famili bizidia, baina sukalde bat oten da etxe batean. Sukalde bi familiak egiltzen zuen. Batek egiten zuen bere kazuele eta beste bere kazuele. Batek jaten zuen bere. Hola bizi da jendea hemen. Etxe batzutan bat ere hiru bizidienak. Etxein gelak alokatu, eta gero gura 200 piko euro pagatzen da. Habitazio bakutze, etxea, hori, 3 gela bali bat ditu, 3 persona desberdin bizide, eta sukalda eta komune eta lana berdin dituzte. Ondo bizigera ez da. Beste batzuk ez dira hain gustura bizi, gustura bizi. Baina esango dizuet aurreko batek, zuek esatezu eta bentarrazio guztekin, errumanuak zan. Eta etorri izan gure gana, esan nion, hola zintzinak, ez. Diru sarrereik ez dauke. Eta bizi da, txaula goten ez dakin nun. Eta esan baino, zure plangintza bitzizateko horre bila jarri eta hau dezuta, eta zauken hemen bezazpian hogi bat, eta hogi jaten naizen. Eta serio esan zen, baina nik hemen hogia ekan iket. Nire herria gute malima naiz, gaur ez dauket. Esaten zu, hola bizidea da, gugu bizigeran eran, daia bizidie, zubi azpitan batzu. Esenean behazien badakizue badara mairu lan, zubi azpien bizitzen. Eta jende asko juntzen zuen desaudio unietela eta geroztako nago da bera. A ver. Hogeita hemezortzi etxe ustudia orain arte ordizu. Hogeita hemezortzi. Euneko 98 kanpotarrak. Kanpotarrak esan duke hor sartzik jutu humano, daiz gu bezala eskuida ekoki. Europarra eta gu bezala. Errumanoak, baina Sudamerikano eta odanak hortik hasita, euneko 98 kanpotarrak. Hoiek etxetik bialdu horretik, ben prozesu bat egoten da. Diruik ez dezulako ordaintzen bilatzen dizue juzgadotik karta bat. Bitarten lagundu egin gero, kanpoa. Nagundien, eke esan da ez dakit. Hogeita mezortzi etxe adare ordizin. Utxik. Zure ustez zen neurria
izaneken neurrietako bat etxea alokairu sozialean uste. Orain, kentzen dizu etxea, eta etxetik kanpo bialtzen zaituzte, eta kito, etxean utxe egiten da. Eta pasadizke etxearek utxi urtek zeiten da etxe batean. Askotan, etortzen die okupagoak, eta sartu egiten dibitzatean. Guretzako askoz garrantzitsua izan ditzake errenta txiki bat. Esteen sartzen da, diruan arabera errenta txiki bat jarri, eta bertan guztia familia. Baina gaurko gunean, kanpoa. Orain, airitik da, desoluzio ere gelditzen dut. Baina, gelditzik esan nahi do, etxetik kanpoa ez bilantzea. Baina zuk zordezun interesak ez dizkizu gelditzen. Ez aizu gelditzen. Eta interesak daude 120. Hori da, astakeri bat. Hemen, kutsak, bankuk, odanak, 28. Eta ez da borroa. Eta ez da gelditzen, Eta juten dienen, esan duzu askotan juten diela arroba aukeztuela sobera, eta juten diela eskatzea esko janari, ez da? Eta janari marron eskatzen dute gehiena edo? Janari marron guk ematen duguna, eta lehenago esan dizut, batzuk ez daukia berotzeko egiteko ez erre. Guk gehiena partitzen duguna, garrantzu, lentejak, pasta pila bat, olioa, azukrea, eta gero zekartzen dugu golako gauza. Basikoa. Guk eskatzen duguna da batu guztietan basikoa karra izatik. Hori da, garbatzokin bizi izan dezake. Aragie posible. Ez dago. Eta badago jendea eta karnizeri bat. Astero ematen diguna guri, oinaskoa ez bali bada, saltxitxari, ez dela. Jende voluntadeko gona da. Baina normalean, garrantzuk, lentejak, horako gauzak. Jose Manuel Otegikin izan dako elkarrizketatik hainbat ondorio atera ditzazkegu. Ondorio bada, Caritas aspaldi sortu zara eta hasieratikan juten dela jendea laguntza eske, baina azkeneko urte hauetan krisen eragina dela eta jende gehiago juten da. Eta hasieran juten ziena gehiena zien etorkinak eta, baina hain da gehiago hemen inguruko jendea. Eta kontatzen zigun bere lana gogorra dela, ez da bakarrikan jendei janari eta ematea. Da beraien bizipenak eta entzutea eta guretzako ondo bizi ganantzako gogorra entzaigu. Eta gehiena eskatzen dutena janari da eta beste datu bada desauziok oaingo 18 izan dira. Eta, azkenik esateko, denon laguntzakin egoera honei buelta ematea lortuko duela. Eskerrak eman dizkiogu Jose Manuel Otegiri gure lanotan laguntzeagatik. Eta hau dena.